Saka! Txinkle hostia! Gabon, Euskal Herria! Julian Jantzi naiz! Urbildu zaitezte beldurrik gabe, zer moduz ari zarete lagun maiteok. Neskak ez esan aldizue? Eta nagusiak? Ez zaituzte lanean pakean uzten? Ez, larritu, nik daukat konponbidea. Bai horixe, entzun arretaz. Oainatzea gabe, dia! Guazeman, kikusi. Ni nego Telecinco. Isildu zaitezte! Ni muchachatu ni. Hasi lanean! Eman plairi, paratu tituluak! Baina ze hostia da Lancaster hori! Julian Jantzi naiz, kendu hori! Hain zaila alda ikastea! Julian Jantzi! Nondik atera duzu katu zikin hori, Spock? Oker zaude, jauna, katuak gain zuzen ere animaliarik garbienak dira, ikerketa asko egin dira. Vale, va, venga, va. Bueno, a ver, mundu guztia prest, saioa zera baitoa, zerrenda pasatzen hasiko naiz. Nik izen bat esan da zuek prest jauna erantzun, vale? Venga, a ver, errealizazioa prest, audio prest. Joe, mira, que cara. Japoniarra da rubilla, zanteature. Soraya! Bueno, venga, sartu sintonia, a ver, venga. Gaur Ordiziako merkatuan lehenengo perritxikoak azaldu dira. Itxura ona eta prezio ezin jobean. Erritmo bizia. Oain ikusiko zu, beira. Behotzi barren klasiko bat, Retegi bigarrena Galarzaren aurka, nor baino nor, Star Trek zuzenean saioa. Eta onaino gure gaurko saioa, zei ditu Spock? Jauna, ez hartu txarrea, baina ez dakit zesan, hitz zerrenda amaigabea bururatzen zait. Horentxe esango dizut, importa ez pasaizu, kaka, putza, ximorra, purina, eta abar luze bat. Hombre, iruditzen zaite estilo aldaketa bat proposatzen ari zara, ez da, Spock? Estilo aldaketa baino, saioko guztien artean katu jana egitea proposatzen dut, Esango digu konejua dela eta katua jango.